izan du ginen guztiok sortu zuen familietako bat. Zeren eta urtero ibiltzen ginen ezgaitasun jardunaldiak egiten eta ikusten genuen deneri lotzen zigula helburu berdinak. Eta erabaki genuen denen artean elkarte bat sortzea eta denen artean indar gehiago izanez, ea hola zerbitzu, terapia edo gauza gehiago lotzen genituen. Behar bereziak dituzten haurren gabeziak betetzea lana edo zerbitzu ematen dugu Bortzirian. Hiriburutikan ez digute hainbertze laguntzen, urrun gelditzen da eta zerbitzuak ez dire iristen. Horregatik gaudegu subentzionekin eta lan egiten zerbitzu horiek zonaldean izateko. Ematen dugu gutxi gora bera 21 familiri, batzu ja bukatu dute eta ez dute bihar, baina denak ez dire guztio taldekontzat, gaude sindrome de Down, autismoa, garun paralisia, ertzetan gaitza berezia dutena. Guk momentu honetan eskaintzen dugu hidroterapia, fisioterapiakin, gero egiten dugu ere bai terapia zakurrakin, badugu psikologo bat adibidez familientzat, senidintzat, deitzen dugu hermanos txikiz eta baita ezintasuna dutenentzat. Hasten zara zure historia edo zure bizipenak norbaiti kontatzen eta, aditzen dizu, bino ez dizu egunean ulertzen. Orduan, zure modu berdinan edo antzekoan dagoen norbaiteri kontatzen bai dizkiozu olako gauzak, ulertua sentitzen zara eta azkenen bideratzeko modu desberdina da bai. Jendiri ematen diogu beldurra, zaila da jendeak parte hartzea, orduan erakutsi nahi dugu, bizi modu normal egiten aldute laguntza batekin. Adibidez, nire semean kasuan ikusten dute hurbildu aulki batean, eta atzera egiten diete, hurbiltzen dire pixkat, baina oraindik lan handia egiteko dago. Ikastetxe gaietan ere arazoak badire, zeren eta holako kasuak zuzenean hezkuntzak behar berezia duten eskoletara bidaltzen dizut, eta hori lotu nahi dugu nolapait ere azkenean ikastetxe guztiak prest egote holako kasuak onatzeko edo bertan bat gehiago bezala egoteko. Egiten dugu ezintasunako jardunaldiak, gero elikadura eta hidroterapiako ikastaroak, hizkuntzaren garapen kursilloak baita. Lortu nahi duguna nik uste azkenin gure seme-alabak ahalik eta inklusio handienan egotea lortu nahi dugu. Egia da gero eta hobeki daudela, baina oraindik lan handi egin behar da.